Zer moduz, Gipuzkoako aurretan erabeek beren ongizateaz duten pertsepzioa ezagutzeko azterlana da. 8 eta 14 urte bitarteko aurretan erabeei hainbat galdera egingo dizkiegu. Nola sentitzen diren eta zer moduz bizi diren jakin nahi dugu eta horretarako galdetegi bat prestatu dugu aditu talde batekin elkarlanean. Azaroaren 3tik aurrera, lurraldeko 256 ikastetxe publiko zein itunpeko edo pribatutan online erantzungo diote galdetegiari. Hainbat esparru jorratuko dira. Familia, lagunak, eskola, gizarte harremanak, aizpia eta denbora librea, osasuna eta bar. Aurren eta nerabeen iritziak, osak, tristurak, kezkak entzun nahi ditugulako. Informazio gehiago nahi baduzu, gipuzkoangazte.eus webgunean eskuragarri dituzu edukiak eta baliabideak.